hauntzak berriz me, zaun txakurrak eta miaukatuak, animaliek soinu desberdinak egiten dituzte. Zein dira, hauexek dira animalien soinuak, aldatzen dira batetik bestera kantuak, guk hitz egin baina beraiek ere, komunikatu behar dira soinuak eginez. Eta zein animalia gehiago topa ditzakegu? Antzarrak karra eta zaldiak traka, otxoak ulu eta behiak berriz marru. Animaliek soinu desberdinak egiten dituzte. Zein dira, hauexek dira animalien soinuak, aldatzen dira batetik bestera kantuak, guk hitz egin baina beraiek ere, komunikatu behar dira soinuak eginez. Eta oraindik ere animalia gehiago falta dira? Ea ba? Jarrako korroko, uxoak berri zurru, zozoak zor, txoriak txio, animaliek soinu desberdinak egiten dituzte. Esaidazu ba, zein dira, txerriak korrin, eta intsektuek kiskis, olioak kakara, eta lehoiek korro. Animaliek soinu desberdinak egiten dituzte. Zein dira, hauexek dira animalien soinuak, aldatzen dira batetik bestera kantuak, guk hitz egin baina beraiek ere, komunikatu behar dira soinuak egin.